Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, jauna, garbi ezazu zure eliza, eta zaindu etengabe zure errukiaz. Eta zu gabe, ezpaitezak esendo iraun, zure laguntzak gida dezala beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen bigarren liburutik. Siriako erregearen gudalburu nagusia zen Naaman. Gizon handitzat zeukan bere nagusiak, eta oso begiko. Haren bitartez eman zion eta jaunak garaipena Siriari. Baina gizon ahaltsu ura legen arduna zen. Siriarrek erasoaldia egin zuten batean, neskatila bat eraman zuten katigu Israeldik eta Naamanen emaztearen neskame gelditu zen. Neskatilak etxeko Andreari esan zion, nire nagusia Samarian dagoen profetaren gana joango balitz, osatuko lioke harek legenarra. Bere nagusiaren gana joan zen Naaman berri ematera. Haut audio Israelgo neskatilak. Siriako erregeak esan zion, zoaz bada, gutuna emango dizut Israelgo erregearentzat. Joan zen beraz Naaman, zilarrezko 10 talentu, urrezko 6.000 txampon eta 10 jantzi xorta beragaz harturik. Naamanek gutuna eman zion Israelgo erregeari. Honela zioen, gutun honekin batera, Naaman ere zerbitzaria bialtzen dizut, legenarra osa dezaiozun. Israelgo erregeak gutun irakutzean jantziak urratu eta esan zuen, jainkoa ote naiz badani, heriotza naiz bizia emateko. Legenarra osatu dezaiodan bialdu egin dit gizonai. Argi ikusi dezakezua itzaki bila dabilena nire aurka. Jakin zuen Eliseo jainkoaren gizonak Israelgo erregeak jantziak urratu zituela eta albiste hori bialdu zion. Zer dela eta urratu dituzu jantziak. Datorrela nigana gizon hori eta jakingo du badela profeta bat Israelen. Joan zen beraz Naaman bere zaldi, gurdi eta guzti. Eta Eliseoren etxe aurrean gelditu zen. Eliseok mezuraria bidali zion esatera. Zoaz eta hartu itzazu 7 bustialdi Jordani baian, eta garbi geldituko zera. Naaman, biziro haserre, bazijoan esanez, uste nuen berak aterako nindula, zutik jaunari bere jainkoari de egingo ziola, eta alderdi geixoa bere eskuz ukituz osatuko ninduela. Damaskoko Abana eta Farfar ibaiak ez ote dira bada, Israelgo hor guztiak baino hobeak. Ez alditeken haietan busti eta garbi gelditu, eta bihurtu eta bazijoan haserre bizian. Baina bere morroiek gerturatu eta esan zioten, aita, profetak gauza zail bat agindu izan balizu ere ez altzenuke egingo. Zenbatez gehiago, busti zaitez eta garbi geldituko zera baino esan ez dizunean. Orduan jetxizan Naaman, Siriarra Jordan ibaira, eta 7 bider murgildu zen, jainkoaren gizonak egindu zion bezala. Eta umetxoreana baizen garbi gelditu zitzaion haragia. Orduan, jainkoaren gizonaren gana bihurtu zen bere lagun talde osoaz. Eta haren aurrean zutik esan zion, orain badakit, ez dela munduan jainkorik Israelena baino. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, nere gogoa jainko biziaz egarri da. Nere gogoa jainko biziaz egarri da. Basauntza iturrien egarri bizi bezala, hala daukat jauna gogoa egarri biziz zugana. Nere gogoa jainko biziaren egarri da. Noiz joan naiteke jaunekoaren aurpegia ikustera. Biali zure argia eta zure egia, nire gogoa jainko biziaz egarri da. Jauna zuekin eta zure espirituarekin.
Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesus Nazaretera joan zen eta sinagogan jendeari esan zion, haranik egia esan, ez da profetarik bere herrian onartua denik. Egiaz esaten dizuet, bazen emakume alargunik asko Israelen, Eliasen garaian, 3 urte eta 6 hilabetez, euria egon gabe egonik, lurralde guztian gosete gorria izan zenean. Hala ere, jainkoak ez zion haietako inori bidali Elias, Sidon herrialdeko Sareptako alargunari baizik. Eta bazen, legen argunik asko Israelen, Eliseo profetaren garaian, hala ere etzen haietako inor sendatu, Siriako Naaman baizik. Hauek entzutean, sinagogan zeuden guztiak amorruz bete ziren, eta jeikirik Jesus herritik kanpora atera, eta herri eraikia zegoen mendiko amildegira eraman zuten, handik behera botatzeko asmotan. Baina Jesus haien erditik igaro eta bere bidetik joan zen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. 3 ideia gaurko irakurgaietan aurkitzen ditugunak. Alde batetik, humiltasuna. Jainkoak nola estimatzen duen humiltasuna. Naamanek uste zuen gauza harrigarri batzuk egingo zizkiola Eliseok, baino bere morroiek gomentzituta uretan sartu eta sendatu zen. Humila izan zelako, ez hasieran, baino bai gero. Guk ere, hoxe ikasi behar dugu, humilek izaten. Bestaletik Jesusek gogorazten digu jainkoak herri guztiak maite dituela eta denak salbatzeko borondatea duela. Batzuk ukatzen zutenez, Jesusek itun zaharreko 2 adibide garbi jartzen ditu. Eta horren aurka ez zezaketen deus esan, ezin zioten inongo erantzunik eman eta horregatik amorruz Jesus akatzen saiatu ziren. Ez zeukatelako argumenturik berari kontra egiteko modukorik. Eta 3. gauza, eta honekin bukatuko dut, da hain zuzen ere, Jesusen autoridadea agertzen dela. Ez bakarrik dialektikoki, hori garbi agertzen da beti, eta itun zaharra askoz zero hobeki ezagutzen zuen, eta harrituta eta esan genezake, ahoak itxi erazten zizkien bere jakinduriarekin, baina baita ere bere autoridade hura. Jende artean, tokia egin eta aurrera segitu zuen, etzelako oraindik bere ordua aiatu. Honekin ere agertzen zaigu, Jesusen esan genezake, berak emana izan zuela bere bizia, eta bere heriotza ez zela berak nahi izan ez zuen gauz bat izan, baizik eta gu salbatzeko egin zuen errealitate bat. Jauna, zu goresteko eskaintzen dizugun opari hau, egizu guretzat salbamenaren sakramentu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna gantauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Guk zuri eskerrak ematea nahi bai duzu, penitentzia eginez eta janedanetan neurri hartuz. Horrela gure pekatari arrokeria ezirik eta gose direnei jatekoa emanez, zure bihotz zabalaren antzeko izan gaitezen. Horregatik, aingeru guztiekin batean bihotz batez gorespen hau kantatzen dizugu. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure bizirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri,
Egitzazu bada santu hori ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berez etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan errukizak izkigu arrengu guztiok betiko bizi iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginiatu Antsuarekin, jaren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure ita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena etor bedi zure arrainua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, bai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian errotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure ezurregetza, zure gospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizerak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea, beti zurekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, maiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Sakramentu honetan parte hartzeak garbi gaitzala jauna eta eman dezaigula batasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela Jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak.